Euskadiko Alderdi Popularraren izenean Javier de Andrés Arabako aldun nagusiak iragarri du akordioa. Nos pronunciamos favorablemente a que se concrete un acuerdo. EAJ-ak eta PSEek sinatutako itunarekin bat egiteko. Horren bitartez, hiru foru aldundiei egonkortasuna emango zaie de Andresen esanetan. Orain batzar nagusietan arau bihurtu behar dira adostutako zergak, eta hori lantzen ari dira Araba eta Bizkaiko ogasun diputatuak. Se está ahora mismo trabajando en la letra pequeña de la plasmación normativa de esas iniciativas fiscales. Lau zerga aldatu dira Alderdi Popularra batu ahal izateko. Batetik aurrezki txikiak izango duen zerga murriztu eginda. Etxe bizitza erosi edo alokatzeagatik kenkariak izango dituzte gazteek eta familia ugariek. Autonomoek ere ekintzaileen kenkaria izango dute. Eta sozietate zergan, talde berriek izango dute eskubideak kenkariak izateko. Enpresek 600 euroko dedukzioa izango dute luzaroan langabezian egon direnei eta 30 urtetik beherako gazteik kontratu mugagabea eginez gero. Gipuzkoan itun hori sinatu duten hiru alderdiak oposizioa dira. Aztertzen ari dira beraz, nola eraman neurriok lurralde horretako batzar nagusietara.